zeuen telebistako leiotik atsegin baduzue. Oso berri onak dakarzkizuet bizimodu baketsuaren zaleak zareten guztioi. Bizimodu askoz interesgarriagoa, askoz unkigarriagoa edukitzeko aukera eskaintzen dizuet. Nire izena Zel duzue. Gogoan izango dituzuelakoan nago munstro ikaragarri baten erruz hainbat jende desagertu zen egunaiek. Neu nauzue munstro horren forma evoluzionatua. Zer? Asko eskertzen dizuet denoi garaiaietan niri hainbeste bioenergia eman izan, baina ez larritu. Eratzaizue energia gehiago ostera etorri, orain ez dut behar. Arte martzialen lehiaketa bat konbokatzea erabaki dudala esatera natorkizue. Zelen jokoa deituko dena, ese aldeko bost gunean izango da. Mendebal hiriaren ipar-ekialdetik 25 kilometrora. Antzelai bat aurkituko duzue. Arte martzialen munduko lehiaketaz bestera, zuen den honetan nire arteko burruka izango da. Zuetariko batek galtzen badu, beste taldekide bate burrukatuko da nire aurka. Ohartuko zineten ez, joko honetan abantailan zaudete. Neu ere nekaturik aurkituko naiz denen aurka banan-banan jokatu ondoren. Jokalari batek etxitzen badu, edo lurra ukitzen badu galtzaile da. Ta hori gerta ez dadin saiatuko naizen arren, hiltzen bada, orduan ere galtzaile izango da noski. Zer! Zuen taldekide guztiek galtzen badute, munduko bizilagun guztiak hilko ditut. Guztiak, agerik utzi gabe. Jendea izutuz ederki divertituko naiz. Matanikatua. Horixe da lehiaketari buruzko dena. Ustez indarrik duenak eman izena.